gure egalak itxasuntzien aize oial bihurtu ziren. Sebastopol, Bukarest, Istanbul, Transilvania, Dardalenoetako itxasartea, Karpatoetako mendiak, Varsovia, Berlin, Rotterdameko portua, Normandia, Bilbao, Bilbao, Bilbao. Berandu da, berandu heldu gara, eta denak hila daude jada. Ez dago ezer egiterik, ez da doli geratzen, beraien artian elkarril dute. Baso guztiak erre dituzte, ez dago deuz ere, orain gu ere desagertuko gara. Ez da zer gelditzuko, hau bukaera da, amaitu da ezingo dugu bizira. Eta milaka milioi urte barru berdina gertatuko balitz, idatzita utziko dugu egin beharrekoa. Urrengoan bizkorrago korrika egin, ez zaitezte siskutatu, lurrez betetako bilkutxa batian. Urrengoan ez itxaron, odolaren berotasuna, desagertu arte zegon zain. Eta beste aukera bat, egongo balitz, heldu zaitezte dena bukatu baino lehen. Karrikak korri azkarri bili, hainka egin etzazue. Karrika korri bizkor koska egin zazue. Denbora